Bueno, garai hartan, azkenian, frankismo pian oposizioan geundenok, sartutan akordatzen az, Dos Hermanas jatetxean, garai hartan elkartzen ziren bebai Agiriano oso abertzalea zen, baina bere jatetxean elkartzen ziren sozialista historikoak, Agiriano eta beste batzuk, eta esatetako, PNVko jendea danak ezagutzen ginen, etakoak ginenok, PNVkoak zirenak, PSOEkoak zirenak, gero beste batzuk independenteak, kuerda eta hori ezek frankismopen ezagutu dituen. Buiza bai, eta esate, bueno, buiza ez horren beste, esan oposizioan, frankismoan oposizioan esan egon, Gero, baina esateako kuerda bat zegoen oposizioan, independiente moduen, baina bat zegoen. Eta kuerda izan zen, Naia Xabierren abokatua Tribunal de Orden Publiko delakoan, bera izan zen, Jose Angel Kuerda izan zen, bera abokatua zen. Da orduan, elkartasun, danak ezagutzen ginen eta aipatu nahi dut hori, oso kuriosua da, Joseba Azkarraga zen, PNVko gaztediaren militantia zen, egiko militantia zen. Baina atxilatuta egon zen, bizpahiru aldiz, etako jendia laguntzagatik. Etako jendia edo bere lagun batzuk laguntzagatik. Akordatzen, kaso batean, horrek ez naiz Ruiz da Podaka zan abizena, ez naiz akordatzen zelan ditzen zen, horietakoa zen, alde behar izan zuen etxetik, eta Joseba Azkarragak lagundu zion, eduki zuen bere etxean, eta atxilatuta izan zen horregatik, ez PNVko izategatik, etako bati laguntzeagatik. Karo, frankismopean geunden eta ez zegoen hori esan ez da ibadatzen diferentziak ez ziren horren beste ez da baidatzen, ez? Azkenean danak ginen frankismoaren kontra, ez?